Atal hau nik uste dut dela oso kuriosoa eta oso interesgarria. Potentzia bihurgailuen dispositibo garrantzitsuena ikusi behar dugu. Bere bihotza. Baina dispositibo hau zuzenean ikusi aurretik, bere beharra ikusi behar dugu lehendabizi. Zergatik behar dugu. Egoera simpleena potentzia transferentzia ikuspegitik izan daiteke bateria baten karga. Bateria hau deskargatuta dago eta jatorriko beste iturri honetatik nahi dugu kargatzea. Biak dira DC kasu honetan, kasu simple honetan, eta orduan kargatu egin beharko dugu. Intensitatea sartu beharko diogu honi. Potentziarekin hornitu beharko dugu bateria hau kargatzeko. Zer behar dugu hemen jartzea? Kargatzea nahi dugun bateria 12 voltiokoa da, eta jatorriko iturria 48 voltiokoa. Intensitatea sartu beharko dugu argi da. Orduan, zuzenean konektatzen badugu, zentzugabekeria bada, ez da? 48 eta 12 voltioko iturri horiek horrelaxe konektatuta, intensitate handi bat izan behar dugu, kargatu behar dugu momentu batean, baina zirkuitu laburra hor gauzak berotu eta erreko ziren. Ez dugu kontrolatu behar gainera, sartzen zaion intensitatea. Honek ez dauka bat ere zentzurik. Intensitate hori kontrolatzeko ipini dezagun erresistentzia bat. 1,8 ohmiko erresistentzia batekin, 20 amperreko intensitate batekin hornitzen dugu bateria hau kargatzeko. Hau, bikoitza baldin bada, amplitudea 10 amperekoa izango zen. Ados, bagabiltza gure bateria kargatzen. Baina zein da eskema honen errendimendua? Jatorriko iturriak ematen duen potentziatik bakarrik 125 helagatzen zaigu bateriara. Eta bestineko 175 erresistentzian xautzen da eta galdu egiten dugu. Irabazten ari garena baino askoz gehiago galtzen nahi gea. Erresistentziarik ezin ditugu erabili. Aurreratu dizudan osagai eta bueltatu beharko gea. Kondensadoreta eta bobineta. Hauek energia gorde eta erraz transferitzen dutelako. Eta hauek kontrolatzeko etengailuak behar izan behar ditugu. Hauek adimena sortu behar dute eta erabaki behar dute noiz zer egin edo gorde edo transferitu energia hori. Bueltatu gaitezen ba gure arazora. 12 voltioko bateria hau kargatu beharko dugu 48 voltioko beste bateria horrekin. Eta ezin ditugu erresistentziak erabili. Orduan, intensitate bat jarri beharko dugun ez hemen, hau kargatzeko, bobina bat erabili behar dugu. Bobina hau erabili behar dugu, honek nolabait sortzeko, honek behar duen intensitatea bere karga burutzeko. Gainera bobina batek barneko resistentzia oso bajua dauka, berak oso potentzia gutxi galdu egin behar du. Orain arazoa da bobina horrek eman beharko duen intensitatea karga egiteko nola kontrolatu. Badakigun bobina baten intensitatea bere tensioaren menpe dagola. Bobinaren tensioa baldin bada positiboa, intensitatea areagotu behar da mugari gabe. Eta bobinaren tensioa negatiboa baldin bada, bere intensitatea murriztu egin behar da mugari gabe ere. Beraz, ideia hau erabili behar dugu eta bi iturri hauek bobina nipintzeko edo tensio positibo bat nahi badegu intensitatea handitu edo tensio negatibo bat nahi badegu bere intensitatea murriztu. Eta ideia hori erabili behar dugu honek behar duen intensitatea hor egonkortzeko. Nola lortu hau? Etengailu konfigurazio simple eta original honekin. Bi etengailu horiek ez dira inoiz egon behar biak itxita, zeren orduan zirkuitu laburra izango genuke, jatorriko iturri horrena, eta ez da ere biak irekita. Zeren bobinan daukagun intensitate horrekin arazoak izango genituzke. Baina bai egon daitezkela, bat itxita beste irekita eta alderantziz. Zer lortu behar degunekin begiratzazue? Goiko etengailua itxita dagoenean eta azpikoa irekita dagoenean, bobinaren tensioa zein da? Hemen 48 eta hemen 12 tensio positibo bat bere intensitatea areagotzeko. Bestalde, goiko etengailua irekitzen dugunean eta azpikoa itxi, bobinaren tensioa zein da? 0 ken 12. Hau da, tensio negatibo bat bere intensitatea murrizteko. Ideia konplexua dirudi honek ez da? Hor baditugu bi etengailu eta bakoitzak bere egoera aldatzeko behar izan behar dugu adimen pixka bat, informazio zirkuito bat erabakitzeko noiz egin aldaketak. Baina hau, potentzia baxuko zirkuito bat izan behar da. Eta erabili behar ditugun etengailu horiek, transistoreak izan behar dira, beraien egoera aldatzeko potentzia gutxi behar izan behar dutenak. Estruktura hau, ideia hau da potentzia bihurgailuen oinarrizko ideia garrantzitsuena, bere bihotza. Komutazio zelula dau. Aztertu dezagun xehetasunez, komutazio zelulak nola erantzungo zuen gure bateriaren kargan. Suposatu dezagun helburua dela 10 amperreko intensitate bat lortzea bateria hau kargatzeko. Hasieran bobinaren intensitatea 0 amper dira. Beraz behar dugu tensio positibo bat jartzea bere intensitatea areagotzen hasteko. Horretarako, goiko etengailua itxi behar dugu eta azpikoa ireki. Hemen izan behar ditugu 48 voltio, hemen 12 bobinaren tensioa 36 voltio. Bere intensitatea areagotzen hasi behar da. Denboraren evoluzioa grafikatzen badegu, esan dugu S bat etengailua mantendu behar dugula itxita, bestea egongo da irekita, bobinaren intensitatea hasieran 0 dela areagotzen hasteko. Malda hau izan behar da bobinaren tensioa zati L.
Kasu honetan positiboa, beraz, intensitatea handitzen hasten da. Bateriaren karga 10 amperekin nahi dugunez egitea, areagotuko dugu intensitate hori 10 amperetara ilegatu arte. Gero momentu zehatz horretan goiko etengailua irekitzeko eta azpikoa ixteko. Honekin izango genuke 0 voltio hemen, 12 hemen, bobinaren tensioa 0 ken 12, minus 12. Tensio negatibo bat, intensitatea murrizten hasteko. Denbora evoluzioan goiko etengailua irekiko dugu, azpikoa itxiz, eta bobinaren intensitatea murrizten hasiko da bere tensioa negatiboa delako. Honen malda izango zen minus 12 zatiele. Baina ez diogu utzi behar intensitate horri asko jaisten, zeren helburua 10 ampereko intensitate bat lortzea da bateria kargatzeko. Orduan maila hori pixkat jaisten dugunean, berriz ere itxiko dugu goiko etengailua azpikoa ireki, intensitatea berriz igotzeko, eta ideia honekin lortu dezakegu histeresi moduko erantzun bat nahi dugun 10 ampereko maila horren inguruan. Ikusi duzuenez, etengailuak agintzen dute intensitatearen erantzun honetan. Hasieran utzi dugu ese bat etengailua itxita eta bestea irekita denbora gehiago, intensitatea gehiago onditzeko, baina hortik aurrera horraxeko erantzun periodiko bat izan behar dugu etengailutan mantentzeko intensitatea 10 ampere horietan. Simulazio eta animazio honetan gauzak argiago ikusi behar dituzue. Hemen daukazue kargatzea nahi dugun 12 voltioko bateria eta hemen jatorriko 48 voltioko bateria. Hemen goian daukazue bobina, sortu behar duena nahi dugun intensitatea, eta hemen etengailu hau. Etengailu hau hemen dagoenean konektatuta ipini behar ditugu hemen 48 voltio, eta hemen 12 ditugunez, bobinaren tensioa 36 positibo. Bere intensitatea areagotu egin behar da. Etengailua ipintzen dugunean beste mutur horretan, 0 voltio ipini behar ditugu hemen, 12 voltio daudenez hemen, bobinaren tensioa minus 12 voltio. Beraz, bere intensitatea murriztu egin behar da. Animazio hau egiteko etengailu hori xaguarekin kontrolatzen da eskuz. Beraz, saiatu naiz gauzak egonkor mantentzen. Hasieran etengailu alde hontan dago bobinan 36 voltio izateko eta intensitatea areagotzeko ikusten dugun bezala. Gero, amper batera ilegatzen garenean, mantentzeko horri inguruan histeresi bat izango balit bezala. Aurrerago egiten dudana da S bat, mantendu denbora gehiago, intensitatea 2 amperretara ilegatzeko, eta hor ere mantentzen dut kizkurdura bat. Aurrerago esaten dut, posible izango zen intensitate negatibo bat izatea, hau da, 12 voltio honekin beste bateria kargatzea, nahiz eta tensio gehiago izan. Orduan egin behar dudana da, etengailu hori ireki, eta utzi malda negatibo batekin ia balio negatibora ilegatzen garen. Eta hor ikusten duzunez, ailegatu gea minus 1 amperetara, eta hor mantentzen dut kizkurdura etengailuarekin berriz. Ikusi dezakezu animazioen orain intensitatearen norabidea aruntza dela. Nahi dugunean berriz, norabidea aldatzeko ese bat etengailua itxita mantendu denbora gehiago, berriz 1 ampereta ilegatuta. Orduan, ikusten duzue, zirkuito hontako intensitatea kontrolatu dezakedala, etengailu horien denborekin. Jarri dezaket intensitate positibo bat hontza, mantendu dezaket gutxi gora bera konstanteak izkurtura batekin, haunditu dezaket, egin dezaket negatiboa hemendik arutza pasatzeko intensitatea, itzulgarritasuna izango genuke, etengailu horiek agintzen dute guk nahi dugun intensitatearen norabidean eta kantitatean. Badirudi etengailu horien kontrola nahiko zaila izan beharko dela, ez? Behar dugun intensitatearen arabera, denbora gehiago gutxiago beharko dira irekita, zabalik, ez jauna, dakizuenarekin nahikoa izango zen. Begiratzazue, jartzen badegu intensitate sensore bat, bobina horrek sortzen duen intensitatean, eta konparatzen badegu nahi dugun intensitate referentzia batekin, nahikoa izan behar da beraien arteko kenketa bat egitea, eta histeresi bloke bat hemen izatea bi etengailuak kontrolatzeko. Histeresi honen zabalera izan behar da gure intensitatearen kizkurdura. Nahi badegu intensitatea areagotu, erreferentzia areagotu besterik ez daukagu, eta ez bat etengailua denbora gehiago egongo da itxita. Nahi badegu murriztu, intensitate negatibura jarri, hau jetxiko genuke, ez bat egongo zen irekita denbora gehiago, eta kizkurdura histeresia maila horretan sortuko zen. Beraz, naizta dirudi oso zaila izan, ideia hau kontrolatzea ikusten duzue dakikigunarekin posible izango zela.